bi punturen arteko distantzia eta zirkunferentziaren ekuazioa. Bueno, bi kontzeptu hauek bideo berean grabatu ditut, ikusiko duzu moduan zirkunferentziaren ekuazioa oso erlazionatuta baitago bi puntuen arteko distantziakin, bale? Horrexegatik batera grabatu ditut. Orduan, bi punturen arteko distantzia. A eta B edozein puntu izan da, puntu hon arteko distantzia AB vektorearen modulua kalkulatuta lortuko dugu, bai? Logikoa den moduan, bai? Eta orduan, hemen hauek baldin badira A eta B bi puntu hauek, bai? Vektore gorri honen moduloa izango distantzia hau, azken finean da vektore gorriaren modulua ere, bai? AB-ren modulua, bale? Orduan, distantzia eta AB-ren modulua, bi puntuen arteko distantzia eta AB-ren modulua gauza bera da. Eta hemen sortzen zaigun triangelu zuzen honetan, Pitagoras aplika genezake, gu kalkulatu behar duguna litzateke hipotenusa, beraz, distantzia edo hipotenusa hau izango litzateke errokarratu beste bi kateto hauen berbidura, hau da, x2 ken x bat berbi, y2 ken y bat berbi, bai? Hau litzateke Pitagorasen oinarrituta distantzia hori kalkulatzeko modua, bale? Ez duzu buruz ikasi behar, bai, logika dauka, azken finean da iruki zuzen bat sortu eta hor Pitagoras aplikatzea, bai? Bueno, zirkunferentziaren ekuazioa, kasu honetan, bi punturen arteko distantzia ulertuta, honela deduzi daiteke zirkunferentziaren ekuazioa, bai? Ikusiko duzu moduan, bueno. Deituko diogu x zirkunferentziako edozein punturi. Eta c, r radioko zirkunferentziaren zentroari. Orduan, distantzia, zentrotik edo zetik zirkunferentziako edozein puntura edo xera, r radioa izango da beti, bai? Hau da, behiratu. Hau baldin bada, nire zirkunferentziaren zentroa koordenatu hauek dituena AB, eta x puntu bat bere koordenatuak xi direnak, bai? Distantzia izango da r, bai? Eta beste puntu bat hartzen batu gore, distantzia r izango da, edozein lekutan r izango da distantzia, bai? Beraz, aurreko distantziaren formulan oinarrituta, distantzia zentrotik x edozein puntura izango da cx horren moduloa, bai? Eta esan dugun moduan beti izango da r. Vale? Beraz, distantzia r hori izango da lehengo formula aplikatuta x koordenatuen arteko diferentzia berbi, beraz, x puntuaren koordenatua x, ken c puntuaren x koordenatua dela a berbi, eta x puntuaren y koordenatua dela i, ken zentroaren y koordenatua dela b berbi, eta guzti horren errokarratua, bai? Hau da, distantziaren formulan oinarrituta. Eta orain, berdintza honen karratu eginda bi aldeetan, hau da, berbi eginda bi aldeetan, geratuko litzaiguke hauxe, bai? Hemen erroa desagertuko litzaiguke eta ezkerraldean r berbi, bai? Hauxe litzateke zirkunferentziaren ekuazioa ba, bai? Bueno, hau apurtxo bat ulertzeko adibide bat jarriko du, bai? Bueno, kalkulatu zein izan behar den karen balioa a minus bat lau eta b, k bat arteko distantzia bost izateko. Bale, eskatzen gute karen balio hau zein izan behar den, bai? A eta b puntuen arteko distantzia bost izateko. Bale, orduan, biratu gertatzen den. Hau da, a puntua irudikatu dezakegu, koordenatu direlako minus bat lau. X ardatzean minus bat, y ardatzean lau. Hauxe a puntua. Bale, b puntua irudikatzeko orduan, x koordenaturik ez daukagu, baina y koordenatua badakigu dela bat. Bale, orduan, y koordenatua bat daukaten puntu guztiak egongo lirateke zuzen honetan, ez? Hemen denbora guztien hemengo edozein puntu, y berdin bat zuzen honetan, edozein puntuk bere koordenatua bat dauka, bere y koordenatua bat da, bai? Aha, bale. Eta gainera dakigu, bi puntuien arteko distantzia izan behar dela bost, beraz, a puntutik, bosteko erradio bat zabaldu izaket, bai, distantzia hemengo puntu guztia, bai, egon baitaude, a puntutik bosteko distantzira, bai. Eta ikusten duzuen moduan, gure zuzen honetan bi puntu hauetan mozten du. Beraz, bi soluzio edukiko lituzke, bai. Kasu honetan, grafikoki ebatzi dut, bai, ikusiko duzuen moduan, b bat aterako zaigu x iru eta y bat, eta b bi aterako zaigu x minus bost y bat, bai?
Bale, orduan, ikusten dugun moduan, karen balio hori 3 edo -5 izan daiteke. Bale, hau grafikoki, bai, ulertzeko zagaitik bi balio aterako zaizkigun. Baina, ikusiko dugu orain, nola, analitikoki kalkulatuko dugun oso erraz, bai? Orduan, A eta B puntuen arteko distantzia badakigu dela. B puntuaren X koordenatuak ken A puntuaren X koordenatua, beraz, B puntuaren X koordenatua da K ken -1, gehi bat, guzti hori berbi, bai? Bale, gehi I koordenatuen arteko kenketa, beraz, bat, ken lau, eta hori berbi, bai? Eta guzti horren erroa, bai? Distantziaren formula aplikatuta. Hau garatuz, bai? Badakigu, kasu honetan egin behar dela lehenengoaren karratua, gehi bi aldiz lehenengoa bider bigarrena, gehi bigarrenaren karratua, hau da, K berbi, gehi bi K bider bat, bi K, gehi bat berbi, bai? Eta gero, bat ken lau badakit dela -3 berbi, bederatzi. Beraz, hau ekuazioa, eta pizkatxo bat gehiago batuketago eginda, gertatuko litzeguke A eta B puntuen arteko distantzia, edo AB vektorearen moduloa, gauza bera dela, ekuazio gauza dela, bai? Bale, zer dakigu? Gainera, honek eman bartigula bost, bai, ezigitzen diguterako bi puntuien arteko distantzia bost izatea, hau da, AB badakigu dela bost, beraz, berdin dezakegu hemen atera duguna bostekin, bai? Eta hau askatzeko modua izango litzateke, berdintzaren bi aldeetan berbi egingo dugu lehenengo, hemen erroa desagertuko zaigu, eta bestaldean geratuko zaigu bost berbi eta bost, bai? Eta hemen ikusten dugun moduan ja, bigarren mailako ekuazio bat daukagu, eta bost hau bestaldera eraman da, geratuko litzeguke -15, beraz, ekuazio oso, bai? Hau ebazteko badakigu bigarren mailako ekuazioa, formularen bitartez askatuko dugu, eta aterako zizkigu bi balio 3 eta -5. Bai, lehen esan dugun moduan, K izan daiteke 3, bai, A puntutik, bosteko distantzi horretara, eta I koordenatua bat duten puntuak, bi emaitza genituen, bai, esan dugun moduan, X3 daukan puntua, hause, bai, K berdin 3, eta X-5, hemen ateratugun hause, bai, bale, hori izan dauka. Atik bi puntu daude, bosteko distantzia horretara, bai, B bat, izango litzateke K3 denean 3 bat, eta K-5 denean -5 bat, bale? Bueno, hause, adibidetxo bat, eta honekin bideo hau amaituta.